Gure gaurko gonbidatua harrera familia batean hasi da. Eta hori dena kontatzeko liburuxka hau egin du. Ez nago bakarrik, baina Maritxu, ez nago bakarrik, beti noiz behinka bakarrik sentitu zea, edo ez da horrela. Egia da hemen esaten dezuna? Egia da. Oan ez nago bakarrik, baina sentitu izan naiz. Vale. Eta bueno, noiztikan hasi zinan, familia harrera hortan, noiz hartu zintuzten? Lehenengo honitzen harrera pixu batean 6 urtetatik 8ra, eta gehoia 8 urtekin harrera familia batean hartu ziaten. 8 urtekin juntzinan familia harrerakoana, eta oaindikan jarraitzen dezu bertan? Bai, oaindikan behaiekin bizi naiz, eta pentsatet jarraitzia. Gaur egungo semia 40 urte arte gelditzea. Bai, independizatu arte. Oso ondo. Bueno, eta Maritxu, hau zukindako liburua da, autobiografikoa da, o... Bai, nire kasua islatzeu, horko protagonistak amets izen hau, eta amets ni naiz, baina beste izen batekin. Vale, dana zuk idatzitakoa, ilustratuta, dana zukindakoa da? Hoi da, bai. Hoi da, lan txukuna indezuna, eta ze hona, datozen antzako. Egia esan olako goza lagungarri etortzen dira, ezta? Bai, herramienta moduan sortu nun, ez bakarrikan nire esperientzia kontatzeko, baizik eta oain harreran daudenei laguntzeko, eta... Eta Maritxu, zergatik animatu zinan liburu hau itea? Harrerako aur bezala beti sentitu izan dut, ez daudela honen inguruko liburuak edo identifikauta sentitzeko zerbait bernun. Eta nik ez deten ez euki, eta hain harreran dauden aurrek eta behaien harrerako gurasoek eukitzia zerbait, identifikauta sentitzeko eta baita herramienta moduan laguntzeko. Ezagit. Eta hor zehazki topatuko ditugu. Zure bizipenak, bestengan ikusituzunak, oia dana esan dezun bezala ametzena da zure bizitak izango dira. Harreran munduan deixente arazo, entre comillas, esango deu, daude, eta saiatu naiz zehazten horietako arazo bat, eta niretzako garrantzitsuan hazian bisitak. Guraso biologikoakin eukitzen dituen bisitak. Zaude bai, harrerako gurasoekin une oro, eta derrepente dakazu, 2-3 hastian behin, ordu pare bat arreoteko, eta hori gogorra izatea orduan, ez da? Bai, niko eguan ekan nire gurasoak ikusteko, behaien maitasunan erekiko eta nik behaierekiko beti handia izan da, eta bisita horiek beharrezkoa dira, baina zaiazian niretzako, nire kasuan nik ezin unezan, ez nun bizin itzan, ez zeinekin, ez ezer, eta orduan nire gurasoekiko izan kulpa sentitzen nun. Nire kasua hola da, baina beste kasu batzutan ezagutzeia harrera familia eta familia biologikoa. Eta hori zanago irutze zait. Eta zindezun liburua. Bai. Zenei zuzenduta dago zehazki? Gehien bat, oain harreran dauden aurrei zuzenduta dago, behaiei laguntzeko, ze... Bai, zu bezalako situazioan zion jendia. Hoi da, azkenean egoera bakoitza ezberdina da, baino lagungarria da. Baino parekotasun askokin, ez da? Bai, eta gaina, hori bukaeran daka eguneroko bat modukua, eta bertan badakate idaztia, ze sentiu duen egunan zehar, edo bisita baten, edo eskolan, eta gero ere bai daka marrazteko lekutxo bat, orduan, historia bukautako onde badakaela behaien leku seguru bat, eta hori, gero ere bai harrera gurasoentzako herramienta bat dare bai, behaien aurrakin partekatzeko momentu hori. Ikusteko ze sentitzen nahi da numia, zu sentitzen zenuna ikusteko behaiek, ez da? Bai, ze asko izaiet, ezaie momentu hori eukitzea, edo emozioa buruz hitzaitia, talako gauzak, eta hori, egokia irutze zaitortako. Eta gero adibidez, irakaslentzako. Bai garrantzitsua da eskolako irakaslek kontuan eukitzia harrerako aur bat balin badakate klasean, ez dakala egoera erresa. Eta hori, Bai, eta ikutu bereziakin ez, baina desberdin, ez dakit desberdin izan genuen, baina bai takto pixkak jokin ibili bihar dela, ez da? Bintzat jakitia, ez da ber aurran gana jutia zerbait pasatzen zaion ero, azkenen aur guztiei pasatzei zerbait, ez bakarrik harrerakoai. Baina hori, minimoki jakitia zer dan harrerako aur badala, eta jazta, begirada batekin esatia aur horrei zerbait. Lasai. Gaur ez zaude atento, lasai.